oso itxura ona deko pelikula. Bai, hori bai. Oso ona. Bai. Gauz oso posik. Bueno, argazkiari begira oso potentea da, Bai. gero bere historia be bai oso potentea da. Direz, irudiak direz kuadroen modukoak. Bai, danak. Margoak. Bai. Eta gero, historia bera eta gertatzen dana, eta nik ikusten do, nire kideen lana. Ostras, oso itxura ona dauka. Eta oso aktore guapoak ere bai agertzen dira. Bat ez egu, ez da. Eta sekitzela. Bai. Kristoneki pasoa, egia esan, kristoneki. Bai, egia. Hori izan zen gura postua hasieratik estilizatzea pizkot pelikula, puesta en escena. Hori, pues, eske eleberria, uste eleberria hortik doala, nahiko historia hiperbolikoa dauka, nahiko ez tremendoa, baina, bueno, bai, haundia daena. Ekaitza da erraldoia, ez dakizen bat ikatza. Bai, alegina, egin behar duten alegina da erraldoia, dena da erraldoia. Orduan, nola dauka puntu hiperboliko hori eleberriak, hasieratik pentsatu genuen. Eman behar diagu ere pelikulari puntu estilizatu hori. Hau da, sinesgarrietasun hori mantendu, pentsatzeko benetazkoa pertsonak izan zirela, edo baserri batean gaudela, eta bar, eta itsaslabarrean gaudela, baina beste aldetik, ton hori izateko ere, fikzioizko tonoa. Nire pertsonajea pelikulan, Inurri Itxuaken, Josefa da, Josefa Jauregi baserriko ugasaba, Sabasen emaztea, eta ama. Eta, bueno, etxeko Andrea esango neukenik, gitxitan ateratzen dana baserritik, eta putxu bat Sabasen kontrapuntua, Sabasen erabakien kontrapuntua, bereak ez da ondo ikusten, bere senarrak erabakatzen dauena, eta bueno, hortxe dau konfliktotxua, alan dabe famili, bueno, harreman honeko familia da, ondo konpontzen dira, tragedia honen aurrean. Beti dau sukaldean gauzak egiten, eta bera da sukaldatzen dauen, karo, nigandik oso urrun dauen emakume bat da, deninaz, bueno, emakume feminista eta oso konstientea, baina garai hartan gizartea zelan zegoen kontuan hartuta, emakume indartsua tokatu zait gorpuztea, kristonako tragediari aurre egiten diona, aldauen moduan, eta konturatzen dana, ostras, garai hartan emakumea izatea zego gorra zan, horri bili gara, pelikula ontako emakumeok, bueno, purtsu bat gure presentziei eusten. Sabas Jauregi, jauna, Josefaren senarra, eta boseme alaba dazkagu, eta haien superbibentzia bermatu behar dugu. Emozio guztiak sartzen ditu poltsatxo batean, eta poltsa hori ez du inoiz irekitzen. Ze bera aurrera egiten du, Sabasek aurrera egiten du beti bere emozioekin, ze ez dira praktikoak. Garai horretan, berarentzat, esan praktikoa, erreparatzea emozioei, porque azkenean ze emozioei erreparatzen badiot, zabaltzen da iturria eta... Iturria zabaldu daiteke eta gelditzen naiz, eta gelditu eskero, gauza asko egin behar dira, bitartean, horretan pentsatu baino, ez duen, bai, eta kasu honetan, esk ez dut espoierrik egin nahi, hori da. Erresilientziari buruzko historia izan daiteke, haiek aurrera joan behar dute, berdin da oztopoa, ze oztopoa bidean izatea, haiek batez ere Sabas, aurrera joango da. Hori motor hori dauka barruan, denok badaukagu, aurrera joateko, etenez egiteko. Bueno, eta orduan, ekaitza da
bueno, oztopoen metafora hori, ezta? Oso katxa handia, gorria, eta, bueno, potentea. Nik esango nuke bi zati dauzela pelikulan. Amildegian gertatzen den guztian, eta gero horreri etxean zelan egiten dion familia honek aurrera. Eta horretan nago, presentzia gehiago horretan daukat. Garai bateko ikatza gaur egungo elektrizitatea da, eta gaur egun krisi energetiko baten gauz. Porque, zu pentsa, neguan, jendeak ez da iristen hori pagatzera, ezin du ordaindu batzutan beroa, etxeko beroa. Eta da udan berdin, ez? Ezin dute freskatu beraien etxe bizitzak. Eta hori gertatzen da gaur egun 21. mendean. Baina bai, guk erabaki dugu pelikula egitea euskaraz, bueno, uste puntu polita izango duela pelikulak. Eta bai bizkaeraz. Asmoa zen egitea oso izkereitzia, oso euskalkitzia. Eta, bueno, ustet lortu dugula. Izatea bizkaitar puntu hori, baino, bueno, lergarri esatea. Gu izan ginen hemen, lehenengo aldia ez dakit, baina igual, iaz ez dakit, iraian edo utzik zegoen, aterik ez, baina utzik, eta hemen izan ginen pentsatzen, bueno, nola izango zen hau? Zer neurriak, baina nola, baina forilloak non, eta ze distantzia, eta euria egiteko, eta dena guzti hori, eta joan gara poliki aurkitzen, bidea egiteko, eta hori, jazta, egina dago, eta iaia bukatzen.